Liburuz aldatzea dagokigu orain. Etiopia liburua alde batera utzi dugu eta ziutateaz liburua hartu. Datozen bi olerkiak liburu honetan argitaratu baitziren. Etiopia liburu bitxia bazen, ziutateaz are bitxiagoa da. Bertan islauzko saio luzeak eta olerkiak nahazten dira. Orain entzungo dugun olerkiaren gainean bi gauza esan nahi dizkizuet. Alde batetik, Maf delako emakumea norden jakin nahi baduzue, liburua irakurtzea komeni zaizue. Bertako saio luze, islauzko saio luzeak sinatzen dituztenen ahotan dabilen pertsonaia bat delako. Eta bestetik, Ejarab Tab zer den jakin nahi baduzue, irakurrezazue atzeko zaurrera. Beno bada, entzun ezazue olerkia errezitalariaren ahotik. Eta errezitalariak bere saioa bukatzean badakizu zer egin behar duzuen, ezta? Bideoa gelditu eta hausnarketa egin olerkiaren gainean. Aurrena Maf basobeltz bat ziagon eta berago artile gorrian bordaturiko Ejarab Tab. Eta horitasun sentimentalaren apunte bat sortzen din Maf hartasoroak karreteraren alboan. Euria burruman ziatorren, labaine zebakitako lainoetatik belatze lasaietaraino. Bai Maf, elurrak zirauen oraindik leku gorenetan, azitu zioan ibaia, kaineritikan zikina ziatorren ura, zazpiak ditun. Aizeak ere Maf, sastrakak torturatzen dizkin kupida gabe, eta leioko zuraren kontra etzanda, naro kolpatzen din neure, bihotzak igan, non oteago Maf, igan pentsatzen dudan bitartean.